Euskara puzu sakonen da ilun batzen, Euskara puzu sakonen da ilun batzen, eta zuek denok urgazi bat atera zenuzten, handik nekeen, eta zuek denok urgazi bat atera zenuzten, handik nekeen. Euskara itxasodi eta zabal bat izaren da eta guria da. Euskara itxasodi eta zabal bat izaren da eta guria da. Euskara zergatik Euskara puzu sakonen da ilun batzen, Euskara puzu sakonen da ilun batzen, eta zuek denok urgazi bat atera zenuzten, handik nekeen, eta zuek denok urgazi bat atera zenuzten, handik nekeen. Euskara puzu sakonen da ilun batzen, eta zuek denok urgazi bat atera zenuzten, handik nekeen, eta zuek denok urgazi bat atera zenuzten.